Lanbai 3 azoka martxan daukagu aurten ere. Aurreko 2 edizioetan eduki dugun helburu berbera daukagu. Eta helburu hori da, enplegu bila dabizen gazteak, enpresekin esparru bakar batetan elkartzea. Azken batez, elkartzen ditugun heinean, beraien artean elkar ezagutzeko aukera daukate, eta jakiteko baita ere zer eskaintzen duen bakoitzak. Bai enpresek ze eskaintza daukaten, eta baita ere, ona enplegu bila dauden pertsona horiek eta etortzen dien pertsona horiek, beraiek enpresei zer eskaini diezaieketen azaltzeko aukera daukate. Aurten aipatuko nuke, berrikuntza bezala, ez dakit berrikuntza dan, baina bai berri on bezala, hurbildu zaizkigun enpresa kopurua iazkoa baino zatia altuagoa dela, 37 enpresa dauzkagu kurrikulumak jasotzen, bestalde batetikan 33 enpresa aurrez hitzartutako elkarrizketak egiten, eta badauzkagu baita ere hainbat erakunde, instituzio, beka, diru laguntza eta beste mota batetako eskaintzak ekarri dituztenak. Eta esan beharra dago baita ere, hainbat enpresa etorri direla lanpostu zehatzekin eta profil zehatzen bila. Beraz, bizi izan dugun egoera kontutan hartuta, usten dut berri ona dela hau. Izena Jokin da, eta nik indot ikus-entzunezko komunikazioa. Eta gero horren ostian marketing digitaleko master bat, eta azkenengo 6 hilabetietan Austrian egonaz lanean. Eta berriz hemen bueltan eta lan bila, aukeraren bat edo sortzen den. Aurre hezkuntza ikasiet, hor dizin, ez dakit honea torri naiz esan diatelako zerrela enpresa batzuk jende bila, eta hona torri naiz suerte daukeun, kurrikulum batzuk bota ditut, eta